Arteman komunikazioan atidanik gabitz azken teknologia eta berrikuntzarekin oso konprometituak. Eta STEAM proiektua nolabait abiatzeko konturatuta gauzen ze importantia dan gure etorkizuneko enpresendako eta inguruan gizartean nolabait eragiteko estereotipoak apurtzia eta gaztiekin nolabait komunikazio bide berriak zabaltzia eta hori da nolabait STEAMeko abia puntua erogakua. Gipuzkoako gaztien artean eta batez be nesken artean STEAM ikasgaiak sustatzeko helburua dauken proiektua da. Gure neskatila mutiko gazteendako erramintza bat bideratuta STEM gaietan sartzeko, ez da, guren etorkizuna eta hausnarketa prozesu hori lagungarri izango duten erramintza bat. Eta izigarendako, ustot erronka interesgarri bat izan dela, ez? Guk lanean gabiltza nahiko teknologia berriztatzaileekin, adimen artifiziala, chatbotak, eta enbestin izan da aukera oso interesgarri bat praktikan jartzeko. Ez moduren baten demostratibo oso interesgarri bat, nun ikusten duzu zelako teknologiak, zelako eragina eta zelako ondorio positiboak ekartzen dituen. Beraiek teknologia berriekin zelan mugitzen dien eta aztertu dugu eta horretarako esperimentazio aktibo bat garatu dugu metodologia honetan. Eta gisa da, guretako apostu bat izan da, proiektu oso interesgarria, azkeneko urte terdixan eruen duguna. Baditugu hainbat erronka, baino bi bereziki. Bata gazteen trajektoria profesionalak edo gazteak, eta bestea emakumeak, amatasuna, hauen orientazioa, baita beraien ardurak eta enpresen lidergotzan duten papera. Beraz, bai gazteak eta bai emakumeak kontuan hartuta, erabat txertatzen da aldundiak duen estrategiarekin. Eta hor, bat egiten du ere, STEAM eta zientzia teknologiaren inguruan, Gipuzkoa nahiko industriala da, beharrak baditugu, eta gazteetatik orientatzea alor horietan erabat garrantzizkoa eta gure estrategiarekin bete-betean dagoena.